Kaixo, egunon, hemen Zaber inguruan aparkatu dugu kotxea eta mendikan asmoa da mendikan pagotara igotzea. Bide normaletikan edo variantetxo bat edo zerbait. Eguraldi ederra dago, fresko xamarra, baina garbi eta busti xamarra ere bai. Ematen du euria desente egin dula, gabian atzole bai, eta dana busti dago, fresko, udaberri giro bikaina. Bale, gozen hemen Zaberri bidea, Zaberri baserria ere bai. Eta bidea lokastuta. Baina, bueno, momentuz ibili leike, arazori gabe. Bueno, hemen lehendabiziko aldapa bukatzen. Eta orain arte oso lasai. Bakarrik pertsona bat gurutzatu dut, ia goiti beraz iguala, korrika. Ez dela, lasai dago, bakarrikan txorien kantak entzuten dira. Hemen aritze ederrak, hosto berria botatzen, eta inguruan urkiak. Eta horratzean ikus dezakegu Aizarna Zaberra. Ja hemen gabiltzaia hegoaldeko zelaietan. Izango benduke bide normaletik, pagotara igotzeko. Eta niri gustatzen zait, puntu ona iritziztakoan, leheno langa bat zegoen, ikusten da hendikan ezi badagoela hemen. Eta hemendikan oain ingo dut, ezkerraldea goraka eta aristatikan gurutze aldea hartuko dugu bide zuzen bat. Variante bat izango zen. Hemen atzean Urola Bailara, Sarraitz mendiekin, ikusten dezuen bezala, lasai, inor ez dabil bidea betetik. Bueno, gozen hemendikan gora, ez dago bidea oso ondo markatuta, baina ez da, ezin da galdu. Beti goraka eta ezia eskerrea utziz, eta pixkanaka tendentzia eskubialdea. Bidea ez dago, baina bueno, beti aldan toki erresenetikan. Hemen dauzkagu gure gainean putreak, bueltaka, korrente termikoak hartzen ari dira, altura hartzeko, eta gero jungo dira bere bisitak egitea, bere tokira, zehose bilatzen duten jateko. Eta bueno, baina praktikamente iritsi gea goiko krestara. Hemen daukagu bertize geodesikoa, eta atzean ikusten dezuen bezala pagotako gurutzea. Bide honetatik bueno, desente ahorratzen da, buelta eta oso lasaia da. Bueno, hemen haize freskoa dago, tarteka guzkia, tarteka itzala, eta hemen kristatikan oen ja, geratzi zego oso tarte txikia gurutzean jaguteko. Pixka jetxi, eta berriro gora jo, eta ja, patoko gurutzean gaude. Kontu zibile berda, lurrea erori gabe. Iepa. Ostras. Pautako borda, bere telatu eleantekin. Hemendikan 3 astea edo, pautako eno izango da, eta ja, hau dana jentez beteta egongo da. Pentsatzen dugu, kriston ambientean godala, zela jabetan,
hemen salda eta hori tartetxoak eta txakolina banatuz, jende elkartuko da, urtero bezala, ekaineko lehendabiziko igandean. Pautako gurutzea. Bueno, ja gurutzean atzian lagata, oain ja Pautako zelaiabetatik nikoa Uruzume tontorrea. Hemen beste tontortxo bat egitea, hartaka pixkat ibilbidea luzatuz. Giro ederra dago, baina fresko ezin da txamarra kendu. Jende ari da pixkanaka animatzen ingurua betara, bizikleteroak eta mendizale batzuk ere baita arteka. Bueno, ja Uruzumeko tontorrea haiatu naiz, bertan dakazue. Pusoi txiki hau, horixe da. Izango genduke Pauetako mendiaren tontor altuena dela. Eta albistak ere ederrenak nik usteet beha dauzkala. Gainetikan lasai egoten damen. Atzean Pauetako gurutzea ere ikusten da. Pauetako zaldiak eta ja, goiko zelai honetatik ja beraldeagoaz. Poliki belarra zapalduz eta hor mendebaldean laino beltzak ikusten dira. Baina espero ez etortzea hori hau hendikan. Honendikan goien dago eta bueno, ja berriro zaberrin ja bukatzen ibilalditxo hau Pauetako buelta. Bi gauza principalenak azpimarratzeko, bat lokatza eta tramo batutan irristagarria, kontuz ibili ber, belarrare guztia zegoen. Eta gero goien haizia freskoa gainea. Txamarra kendu ezin ikan. Igotzen bero, baina gero goien ja haize hotza. Irekitzen dut nu. Opa, ez dakit, zer dakat.